Bueno, ba, Backbone izen zen proiektu bat berez harriaga dela tapeio izen ziren azteko, eta espen euki abeslaririk emezen proba batzuk, hainbat estilo, eta behin antxarratan ba, mozkortute egon ginen apurtxuet, ezagutu ginen, enginen lagun, eta antxen genuen ba, proiektu bat, hortik aurrera, ba, ensaio asko, eta holan urten du Backbonek. Ba, Backbone da, stoner, sludge, metal pisutxue, esate baterako daun edo mastodon lako taldien antza hartu alizengo jakon. Baina, bueno, berez estilo asko hartzen dugu eta guri guztetan jakune egiten dugu besterik ez. Ez dago jotengu, diru asko irabazteko, ze ez tozko pagarik emoten, da ordun bai, ayuntamientoa sangretan baguz edo zozer, eta horretako, mazke nada, beste helbururik ez dago.